Eskerrik asko gaur mahai ingurura etorteagatik. Gaur ganak ez dugu moduan Euskararen eguna, Euskararen nazioarteko eguna ospatzea goaz. Eta ni mahai inguruari bide emon aurretik, gustoko litzakit apurbet ikasleen hartan eta sortudan apurbet hausnarketa edo gaudera ekartea, ezta? Euskal Gaien Institutura bidez mezu batzuk apurbet ikasleen kezka agertuz, ezta Euskararen eguna ospatzen dugula, baina Euskararen eguna ospatzea ia ona dan edo ez dan ona edo zeren zeinu dan, ezta? Azkenean Euskararen eguna ospatu beharra da, Euskara normalizatuta ez dagoenan zeinu, eta orduen, apurbet kezka hori, ezta? Deustuko Unibertsitatean Euskararen eguna ospatzen dugu, baina gero Deustuko Unibertsitatean zelako presentzia dugu Euskarak, Euskaraz bizitzeko edo Euskaraz egiteko aukera badugu klasetan eta klasetik kanpo. Hor, apurbet ikasle batzuen eta bakite badirela, ez dira bi hiru hori pentsamendu hori deko zuenok, egia da, hori egia da, eta ni bere bai apurbet arrazoi deko zulakoa nago, baina beste alde batetik, azkenengo urteetako Euskararen eguna burura datorzenean eta gogoratzen dutenean aurrek urtean Euskal Gaien Institutuak bidotxu bat antolatu den berrogei urteak ospatzeko eta urte honetan Deustuko Unibertsitatean da lana irakatsi izan, dala 3 urte sugar euskara bultzatzeko taldeak antolatu esan hainbat ekintza eta nik izan horrek burura datozenean basano sentimendu honak sortzen dostez eta alan dabe, naiz eta ospatu behar izan hori, nik uste ikustea, ez da gaur ere bai sortudan giroa, jai giro hori positiboa dela uste dut, eta bintzat Euskaldun sentitzen gara honentzako, ikustea Deustuko Unibertsitatean badagoela hizkuntza komunitate, Euskara hizkuntza komunitate bat eta holako batasun sentimendua, ni horrek indarrak ematen ustez aurrera jarraitzeko orduen, alde baikor eta eskor horregaz ekin ditzegun bideari eta gaur ospatzen dugun hori, ia lusatzen duzen arratzalderako, herri eta hiri desbarnetan hainbat ekintza dagoz eta ia gitzika, osnarketa, gaur osnarketa egun izatea gure dugu, horregatik konbidatu duguz eskian gorrortu Deustuko Unibertsitako irakaslea Paula Casares, bera Nafarroako Unibertsitate Publikokoa eta Jon Emilien Hernández Euskal Herriko Unibertsitatekoa, apura bere bai ez bakarrik ospatu, baina bere osnarketari bidea zabaltzeko. Orduen, nik hori bai guri izan dut esan, entzuten dugula eta kontutan dekogula bere bai ikasleok deko zu esan mezuak unibertsitateako eta kontuan hartuko duzula eta saiatuko garalare barritzik apur bat aldatzen. Apur bat labur esatearen, Paula Casares hasiko jaku apurret bere lehen itzaldiagaz. Paula Casares Euskal Filologian, Gizarte eta Kultura Antropologian lizentziatua da, bera, erdikoa, hezkuntza plangintzan eta antropologian graduondoko ikasketak inabazan eta 2013 urtean Nafarroako Unibertsitate Publikoan doktore maila erdietziegan Euskararen belaunez-belauneko jarraipenaren eta familia euskaldunetako hizkuntza sozializazioaren gaineko tesi bat egan. Egizan bere ibilbidea soziolinguistikaren alorrean jorratu dau, 1984 urtean hasi zen Euskara teknikaren lanetan, eta 2001 eta 2003 urtean hartan hizkuntza eskubide behartutiko zuzendaria izan zen, eta gaur egun, Nafarroako gobernuan Euskara bidea, Euskaren Nafar Institutuko plangintza eta sustapen zerbitzuetako zuzendaria da, Nafarroako gobernu barrian. Eta, erabedean, Nafarroako Unibertsitate Publikoko Filologia eta Hizkuntzaren Didaktika Saileko irakaslea. Eta, apurra bere lana bere bai, liburu eta artikula bere bai, soziolinguistika alorrean eta hizkuntza antropologian zentratu dauz. Bestalde, Jon Emilien Hernández, Jon Emilien Hernándezek informazio zientzietan eta gizarte eta politika zientzietan lizentziatua da, bere doktorego tesia 2005 urtean defendatu eban, IHU, eta ondorengo izenburuagaz, Euskara, comunidad e identidad, elementos de transmisión, elementos de transgresión. Gaur egun, gizarte antropologiako irakaslea da IHU, eta beren hainbat argitalpenen egilea eta gai ugariko proiektuetan parte hartu izan dago. Bere ikerketa ildo nagusia, hizkuntza antropologian eta antropologia feministan, eta azkenengo urteetan bertsolaritzaren inguruan hainbat lan hildakoa da. Naiz eta gaur, transmisioan
inguruan jardungo dago. Eta azkenik Ziola Samorrotu, Deustuko Unibertsitateko irakaslea, Euskal Filologian lizentziatua eta doktorego tesia Hego Kaliforniako Unibertsitatean enegan, euskararen aldaera desberdinekiko jarreren gaineko gainean. 2001 urtean Estatu Batuetatik bueltatu eta ordutik Deustuko Unibertsitatean hila nagusiki irakasle, hizkuntza modernetako eta euskal ikasketen sailean. Eta berabe, euskal soziolinguistikan hainbat liburu eta artikuleo idatzi izan dauz, eta aipatzekoak dira, besteak beste, Alkarlean idatzitako hizkuntzen munduko hizkuntzei buruzko txostena, Renok Unibertsitatean argitaratutako Basque Sociolinguistic Language Society and Culture, eta erraldun euskararekiko aurreiritzek eta jarrerak. Eta momentu honetan, euskal hiztun berrien gaineko ikerketa proiektu zabal bat amaitzar dago, eta izanbe gaurko aurkezpena bertan behartuko dago. Hortaz, apurre jakinez nortzuteko guzan gaurre islari moduan, o no? Paula, zoria hitza. Huida, Eskemide. Eskemide eta Eskemide berezia gaurko mahaiburu honetara gonbidatzeagatik niretako pozgarria da zuekin hemen Deustuko Unibertsitatean Euskararen nazioarteko eguna ospatu ahal izatea. Islario dugun aurkezpen honetarako nik zalantza nuen ze ekarri ze eman zuei eta iruditu zait aukera probestena nuela gogoeta egiteko noski euskararen transmisioaren gainean, baina aurkezteko zuei nik euskararen transmisioaren gaiari heltzeko ze eredu metodologiko, teoriko ere proposatzen dudan. Eta horretarako pixka bat, berrikuspen teoriko txiki bat egin behar da, orduan harin egin dut, baina hortatik hasiko naiz. Orduan, 3 ataletan banatuko dut aurkezpentxoa. Hizkuntza gutxituen jarraipena, horrekin hasiko naiz. Pixka bat, labur erranta inez luzatuko honetan, jakin badakigu hizkuntza ororen bizitza belauneko jarraipenean oinarritzen dela. Hau guztiek beren inguruan mintzatzen den hizkuntza bat bederen ikasten dute umezaroan, ondokoekin harremanetan, komunidadearekin harremanetan. Eta badakigu prozesu hori zenbait hizkuntzek dutela ziurtaturik, hau da belaunaldi berriak jabetuko direla hizkuntzaz, baina hainbat hizkuntza munduan dabiltza belaunaldi berrien hizkuntzaz jabetze prozesu hori erabat bete ezinean. Eta ondorioz haien jarraipena belaunez belaun arriskuan edo ez segurtatzea dakar, horrek. Orduan, nola ikertu da gertakari hori hizkuntza gutxituen belaunez belauneko jarraipen hori? Ikerketa zientifiko hasi zen hizkuntza atxiki eta ordezkatzeko prozesua, ingelesez Language Maintenance and Shift, Joshua Fishmanek 1994 urtean nolabait sortu zuen edo eratu zuen ikerketa alor batean. Hortan jogatu da bereziki. Eta interesgarria, hiztunen haututzat aztertu izan da, bai Ralph Feischodek, bai Joshua Fishmanek edo Peter Burkek eta bertzeain bat ikertzailek nabaritu edo azpimarratu dute kulturen eta hizkuntzen jarraipen horretan giza agentzia edo giza egintzailetasuna dagoela. Hau da, hizkuntzek eta kulturek ez dutela jarraitzen per se inertziaz. Hau da, kultura eta hizkuntzen jarraipenaren atzean daudela hiztunen hautuak. Eta hautu horien dimensio kolektiboa izan daiteke hizkuntza bat atxikitzea edo hizkuntza bat denboraren buruan galtzea. Orduan, nola ikertu da literatura sozioantropolinguistikoan hizkuntza gutxituen jarraipen hori, hizkuntza atxiki eta galtzeko esparru horretan, ez? Bi iker bide
nagusi izan dira. Bat soziologikoa, ikerketa makrosoziologikoak egin dira, metodologia kuantitatiboa jorratu dutenak, hau da, zensu eta erroldetatik edo inkesta soziolinguistikoetatik ateratako datu kuantitatiboak ustiatu eta horrela egin izan dira ikerketak. Hauniz dira ikermolde honen adibidetzat eman daitezken izenak. Nik batzuk eman azkizuet, Fishman, Jones, eta azkeneko egileek, Neil deGrasse eta Williamsek egin zuten 86. urtean Euromosaic izeneko ikerketa ezaguna, makro ikerketa ezaguna Europako hizkuntzen gainean. Ikerlerro honek bere kritikak ere hartu ditu. Eta horietako bat da, diona, makro soziologikoak diren ikerketa hauetan, eta bereziki domain Fishmanen konzeptu batean edo diglosia konzeptuan oinarritzen diren ikerketa hauetan, batez ere begirada paratzen dela hizkuntza erabiltzen diren eremuetan ze gizarte araua dagoen indarrean hizkuntza horiek erabiltzeko. Baina aldiz, ez zaiola begiratzen hiztunek beren hizkuntza realitatea nola eratzen duten, nola eraikitzen duten. Eta hizkuntza realitate horri nola aurre egiten dioten baita eraldatzeko ere. Bada betze ikerlerro bat, antropologikoa handitzen alduguna, ikerketa etnografikoak egin izan dira, metodologia kualitatiboa erabili izan da, eta hauek duten ezaugarria da, ikertzaile hauek ikusten dutela hiztunen hizkuntza hautuak direla kultura hautuak. Eta orduan, nolabait, ikuspegi horren arabera aztertzen dute hizkuntzen galtze prozesua. Hemen Susan Gall, Nancy Dorian, bezalako egile klasikoak izan egin dituzke, eta nik hizkuntza sozializazioa edo language socialization ikerlerroa ere paradigma paratuko nuke hemen, gero azalduko batzuet niretako bereziki iradokitzailea izan baita. Orduan, euskal soziolinguistikaren tradiziora etorrita, eta hura abiaguntzat hartuta, gurean nola landu da euskararen jarraipenaren gertakaria. Hemen ere bi hurbilpen jorratu dira, eta literatura sozioantropolingüistiko orokorrean azaldu bezala, hemen ere badugu lerro bat makro kuantitatiboa izan daitekena, eta hemen erruz harrapatzen ditu lanak, aurrekoan erran bezala, lan kuantitatiboak izan dira, bereziki begiratzen diotenak, guraso euskaldunek benen urtei nola egiten dieten, eta zenbat aldaidekin gurutzatzen dute datu hori, eremu soziolinguistikoarekin edo gurasoen gaitasunarekin, baina lan hauek mugak dituzte ezagutu nahi baldin badugu zein den haurrak euskaldun edo hiztun bilakatzeko prozesua. Eta bada bertze ikerlerro bat mikro kualitatiboa, eta honetan ere baditugu gutiago hori bai, baina sakontasun handiagoa erdietsi duten lana. Orduan, aztertuta kritikoki zein izan den euskal soziolinguistikan, euskal soziolinguistikaren tradizia nolabait jorratu diren hipermoldeak, baditugu, edo azaleratzen zaizkigu bertzen modu batez erranda, zenbait ezaugarri arazotsu gerta daitezkenak. Horietako bat, transmisio kontzeptuan oinarritu dira. Nazioarteko tradiziotik etorrita transfer edo transmission konzeptuak ziren gehien erabiltzen zirenak nazioarteko literatura zientifikoan, baita reproduction ere. Eta hemen ere, antzekoa transmisioa jarraipena erabili izan da, ondoren goetaratzea, kontzeptu hori erabili izan da, baita erreproduzio edo ugalketa erabili izan da, baina interesgarria da ohartzea kontzeptu guztiek dakartela berekin nolabait ikuskera bat. Eta transmisio kontzeptuak ere badu
barnean ideia bat, ez? Goitik bera heldu dena. Bide bakar edo norabide bakarrekoa den emate bat. Batek hizkuntza ematen du, bertzeak jaso egiten du. Eta jasotzen duen horrek, handiz aldiz, nolabait, jaso baizik egiten ez duela ikusten da, ez? Erabat modu pasiboan edo hartzaile hutsa baliz bezala. Niretako horrek izan du ondorioak gure soziolinguistikan. Zertaz, ez diogu erreparatu haurrak hiztun bilakatzeko prozesuan jokatzen duten bertze alderdiei. Adibidez, haurrek beren ingurukoekin zer egiten duten. Ez alda bide horretan ere hizkuntza ikasten, adinbidekiko harremanetan. Edo haur horiek zer egin duten gora, hau da, gurasoengana. Zer gertatzen da etxe batean euskaldun bakarrak haurrak direlarik, eskolan bidez euskaldunduak. Ez da gertatzen, beti gora, ez da gertatzen. Bai, zer gertatzen da. Baina transmisioen ikuspegiak itxu bihurtu gintuen horretarako. Bertze ondorio bat, ama hizkuntzan oinarritu dira ikerketak horiek. Hau da, lehen hizkuntza ikasteari eta lehen hizkuntza ikasten den garaiari baizik ez zaio begiratu. Eta zer gertatzen da gero, ez umetan baizik eta aurretan bertze hizkuntza batzu ez jabetzen direlarik aurrak eta prozesu horretan. Bilakaiak ez dira kontu eman, ez? Hizkuntzaren bi transmisio mota berriz izan dira. Erran izan da bai da, hizkuntza jabetzeko bi modu, hizkuntza transmititzeko bi modu bat, etxean egiten dena, informala, naturala, bertzea eskolan egiten dena, formala, kulturala, bat lehenbizi gertatzen da, bertzea bigarren, baina biak aztertu izan dira berezirik, ez bien artean dauden harremanak azterturik, eta gaur egun pentsatzea dugu. Haur eskoletan haurrak 6 hilabetez edo 8 hilabetez hasten direlarik, eta etxertalunetako ume txikiak hasten direlarik haur eskoletara joaten euskaraz, non dago formala eta informala, zer da kulturala, zer da naturala, hor benetan zaila da ebaztea hori, ez? Gero, ikerketa gunea, etxea edo familiara mugatu dute, eta egia da familia eta etxea dela inguru garrantzitsua, baina hori aztertu behar da bertze inguruekin harremanetan, eta bertze inguruek ere nola jokatzen duten elkarrekin aztertzea garrantzitsua da. Datu kuantitatiboak eta kualitatiboak ez dituzte uztartu, ikerketa kuantitatiboak egin izan dira, baina ez dute aberastu ikerketa kualitatiboen bidez hartutako informazioarekin. Gurasoen euskara gaitasuna irizpide nagusitzat hartu dute, transmisio baldin bazen kontzeptu nagusia, orduan bi gurasoetako batek bere euskara jakin behar zuen. Ulertzen zen moduan ulertuta. Orduan, familia gehienak kanpoan gelditzen ziren. Hau da, euskara ez dakiten gurasoek ere deus ez dute egiten arlo honetan. Muga handiko kontzeptua da, gure orainko egoera soziolinguistikarako ematen ez digun aukera familia guztiak hartzeko. Zertaz gainera, eran behar da, ereduan matrikulata duden haur gehienak, zonalde eremuen arabera, euskara ez dakiten gurasoa dituzte. Eta gainera, gurasoen hizkuntza gaitasun hori estatikotzat hartu da. Ez da ikusi zer gertatzen den guraso baten hizkuntza gaitasunean, aurra hasten delarik hizketan edo eskolan ikasi balakoz, edo nola garatzen den hori, ze eragimendu diren beititik gora eta nola aktibatzen diren guraso horien hizkuntza gaitasunak. Eta bukatzeko, aitamen hizkuntza portaerei soilik erreparatu diete. Eta ez, behitik, goitik edo gora doazen eragina horiek ez dira kontuan hartu. Edo aurrek beren adinkidekin dituzten harremanak. Horiek ikusezin gertatu dira soziolinguistika tradizionalako. Orduan, hori gertatuta begirada aldaketa beharrezkoa zela pentsatu nuen, ikusi nuen. Eta horretarako, bereziki baliagarria gertatu zitzaidan, lehenago, literatura zientifikoa azaldu dudalarik, ikuspegi antropologikoan kokatu
bat, eta da hizkuntza sozializazioen interlerroa. 80. hamarkadaren erdialdetik aintzina garatzen hasi zena Estatu Batuetan. Hizkuntzalari antropologo hasi ziren garatzen ikerlero hau. Eta ze ikertzen hasi ziren? Nola diren aurrak sozializatuak hizkuntzaren erabileraren bidez eta nola diren sozializatuak hizkuntza erabiltzeko. Labur erranta ezin naiz luzatu, baina zuek ikusteko pixka bat ze berezitasun dituen paradigma du ikerlero honek. Planteatzen zuten hizkuntza sozializazioa dela prozesu dinamikoa. Bizitzan etengabeko mugimenduan edo aldaketan egon daitekena. Elkarreragilea, hau da, interaktiboa, ez norabide bakarrekoa. Bizialdi osoa diragoena, ez bakarrik umezarora mugatuta, edo lehen edo ama hizkuntza ikasteko garaira mugatuta, eta inguruari lotua. Hau da, ezin da bereizi hiztun bilakatzeko prozesua hori gertatzen den egoera soziolinguistikotik. Metodologikoki hauek proposatu zuten iraupen luzeko ikerketak, teknika etnografikoa lehenetsi zuten eta kulturarteko alderaketak xede zuten. Eta horren arabera, eta ja akitzeko, paradigma aldaketaren ondorioak niretako nabarmenak dira. Alde batetik, kontzeptuan, eraginguneetan eta eragileetan. Eta abiatzen ginelarik kontzeptu klasikotik mintzatu izan gara transmisioaz. Horrek dakarren guztiarekin errandatzuet, barnean duen ikuskerarekin. Eta nik uste dut, handitzez ere, kontzeptu egokiagoa izan dakigukela sozializazioa. Eraginguneak, transmisioaren kontzeptuari loturik, familia eta eskola ziren transmisio bide biei loturik informalari edo formalari. Baina, sozializazioaren esparruan gizarte osoa da, zertaz sozializazioa orohartzaile edo holistikoa da, eta eragileak eta eraginguneak ez dira etxera edo eskolara mugatzen. Parkea ez alda toki bat, edo eragileak ez aldira eragile horretan, bai? Eragilei bereziki begiraturik gurasoak eta irakasleak ziren aurreko ereduan euskaldunak noski. Eta norazko bakarra, goiti behera heldu zena. Eta aldiz, proposatzen den ereduan eragile aniztasuna aipatu behar dugu. Hau da, eragileak handiz dira, baita gure aurren adinkidea diren bertze aurra ere dira eragileak. Elkar eragilea da, gainera interaktiboa da, ez norabide bakarrekoa, goitik bera eta behetik gora ezker eskuin ere. Eta hau da, aurkezpen honetarako ekarri dudana, badut bertzera laugarren puntu bat, eskuartzeko proposamenak, hori utziko dugu, gero elkarrizketarako. Bakarrik eran, nik xedea hizkuntzaren transmisioaren arloan duguna biformulatuko nukeela. Ez ama hizkuntzari loturik, baizik eta haurrak berenak dinkideekin komunikazio egoera ez instituzionalizatuetan, hau da, haiek libre daudelari komunikatzen euskaraz aritzea. Nire ustez euskararen transmisioaren arloan xede hau beharko duke. Eta gero agian hobeki azalduko dute zergatik izten dute. Eskerrik asko, Paula, ustot oso ondo kokatu baitula teorikoki eta metodologikoki ezta, baina eta oso ondo dator gure ikerketa azaltzeko. Guk ekarri duguna ez piztatu denez, aldi berean gauza bi ezin daz.
Guk ekarri duguna ikerketa proiektu handi baten zapitxo bat da, ez da, ikerketa proiektu horretan taldean ari gara, ez da batzukin batera eta batzuk badakizue, ez da, behin baino gehiagotan entzun didazuelako. Badakizue, gaur egun Euskararen nazioarteko eguna ospatzen dugun honetan, leku askotatik agertu da Euskaldun berrien izen eguna da, eta Euskaldun berriak prestigiatu behar direla, legitimatu behar direla, eta apurrak omenaldia egin nahi izan zaio aurten Euskaldun berriari. Egia esan da, guk aurkeztuko duguna hiztun berriei buruzkoa da, baina ez horregaitik, aspalditik ari gara proiektu bat amaitu nahian, oso garbi daukagu euskara bizi berritzeko prozesu luze eta neketsu honetan hiztun berriek garrantzi handia dutela, ezta? Izan ere grafiko horretan erakutsi den bezala, zuek denok dakizuen bezala, hiztun berriak gero eta gehiago dira, eta momentu honetan gehiago dira hiztun berriak jatorrizko edo hiztun natiboak euskaldun zaharrak baina, ezta? Orduan, ikerketa zabal honetan gure helburua da euskararen hiztun berrien argazki orokor bat ematea, bale? Ikusi nahi dugu, hori badakigu, hiztun berriak ez direla denak berdinak, profila ezberdinak daudela, jarrera ezberdinak, esperientzia ezberdinak, hizkuntza erabilera ezberdinak, transmisio ere ezberdinak, eta hizkuntza identitatean ere aniztasuna egon daitekeela, ezta? Orduan, gure ikerketako helburuak hor dituzue, ez da, zerrendatuta denak ez ditut irakurriko, gaur bakarrik hitz egingo dugu transmisioari buruz, ez da, gure gaurko gaia hori zerelako. Eta transmisioa guri interesatzen zaiguna da, erabilerarekin batera, oda egintza egiten denean, jakin nahi dugu hiztun berriek nolako egintza egiten duten, oda nolako erabilera praktikak egiten dituzten, eta hizkuntza transmititzen ari diren ala ez, ezta? Eta hori jakin nahi dugu identifikatzeko zeintzuk izan daitezken bagako positiboak eta negatiboak, mesedegarriak eta oztopatzaileak euskararen garapenari begira, ezta? Orduan, horretaz hitz egingo dugu gaur. Oso labur erabili dugun metodologia, oso etorri zait Paulak egin duen aurkezpena, ezta, guk metodologia osagarria erabiltzen dugu, kualitatiboa nagusiki, eta horrein ditu eztabaida taldeak eta elkarrizketa bideratuak, baina gero, azterketa kualitatiboaren amaieran egiten dugun analiziarekin, auzi batzuk, guretzat gakoak direnak, aukeratu horiek galde sorta batera pasatzen ditugu, eta orduan lagin ordezkatzaile batekin, edo batean, neurtzen dugu ideia horien presentzia estadistikoa, edo presentzia Euskadin. Momentu honetan, kuantitatiboaren datu bilketa amaitzen ari gara, azte honetan amaitu behar da, eta beraz datu kuantitatiborik ezin dut eman, baina hortik ere gure azterketa kualitatiboa asko aberaztuko dela, edo bintartuko dela ikustu du. Nongo datuak ditugu, Euskadi mailara murriztu gara, hiru lurraldetako datuak ditugu, hor dituzue, besterik gabe aurrera egin dut. Orduan orain gaurko gaian kokatuko naiz, ezta? Zertaz hitz egingo dut ikusi gura dugu Euskal apakatu, oso ataztu zait eta importantea da. Ez da konturatu zarete, aipatu dut Euskaldun berri hitza eta gero hiztun berri, ezta? Hor autua ez da kasualidadez egindako hasieran, guk ere Euskaldun berri buruz hitz egiten genuen. Ez da, momentu batetik aurrera konturatu ginen, Euskaldun berri terminoak ere badaukala, edo izan dezakela batzuen artean, tono pejoratibo bat, ez da, beti kontra jartzen dalako hiztun natiboarekin, hiztun natiboa da legitimoa dana, benetakoa dana, bestea da zerbaiten faltan edo bigarren mailan egon daitekeen bat, ez da. Eta orduan, hasi ginen gero eta gehiago Euskaldun berri terminoa erabiltzen horrelako aurkezpenetan. Eta horretaz ere nahikotxo idatzi dugu legitimitateari buruz. Orduan, hiztun berri erabiltzen dugu, eta hiztun berri zer da guretzat. Erabiltzen dugun definizioa da, hiztun berria dela familiarik ikasi duena, ezta? Euskeraz dakien, pertsona, baina familiatik kanpo ikasi duena. Eta hor sartzen dira, profil ezberdinak. Batzuk hezkuntza bidez ikasi dute murgiltzean, beste batzuk heldutan
euskaltegira joan da, beste batzuk kalean, sozializazioz, eta beste batzuk horietako hiru moduen bidez, aniztasun handia dago, ezta? Orduan horiek dira gure ikerketa gunea, gure gaia, ezta? Hiztun berriak dira, baina mota ezberdinetakoak. Eta orduan ikusi nahi dugu, familia barruan hiztun berriak diren horiek zer egiten ari dira momentu honetan. Edo gazteak badira zein intentzio daukate, edo zer pentsatzen duten agian egin dezaketena. Orduan hori da, atze baten transmisioan ari gara daukagu interesa, ezta? Orduan, esan dudan moduan, aurkeztuko ditudan datuak danak daude ikerketa kualitatiboan oinarrituta, ezta? Orduan, gai hauetaz hitz egin dugu, eta gure datu danak aztertuta ikusi dugu transmisio eredu ezberdinak daudela. Hortala baten dituzue, oso harin azalduko ditut, eta gero egingo dudana da partaidek eurek, hiztunek eurek esandako gauzak plazaratu eurei agotza emoteko eta ikusteko eurek zelan sentitzen duten da zelan verbalizatzen duten hori, ezta? Orduan, transmisio eredua da, euskara baino ez transmititzea, ezta? Gero ikusiko dugu. Kasu batzuetan, familia handenak dira euskaldunak eta erabaki dute euskara ingo dutela, eta etzen euskara baino ez dela egiten, baina beste kasu batzuetan, nahiz eta guraso bideak euskaldunak izan da honei euskaraz egin, beti, bikotearen artean, gaztelan egiten da, beste hizkuntza bat egiten da, ezta? Eta gaztelaniaren presentziare nahiko nabaria da familia. Beste transmisio eredu bat da, posiblea dana, hizkuntza biak transmititzea, eta hor ere badaude batzuk, ez da oso eredu orokortua, baina badaude, eta badago guraso bakoitzak hizkuntza bana eredua, ez da, guraso batek hizkuntza bat egiten du, besteak beste bat egiten du, hori ere badago, nahiz eta hain ohikoa ez izan. Nahiko ohikoa da beste gurasoa erdalduna denean, edo euskaldun nahi izan dare gaitasun mailako arazoak dituenean, ezta? Baina guraso biak elebitunak direnean ez da ohiko. Guk ez du aurkitu ohikoa dela, nahiz eta beste gizarte batzuetan eta hizkuntza politikatik eta askotan bultzatu den hori, ezta? Elebitasun goiztiarren abantailak eta seinalatuta, ezta? Eta beste eredua da, hirugarren eredua, euskeraz transmititzea bat bezala, eta kasu horietan, dakigun bezala, hori atzegi bezala transmititzen da, ezta? Kasu askotan. Orduan, lehenengo eredua, ezta? Familian euskera baino ez da transmititzen. Hori normalean izaten da familiaren hizkuntza politika. Hau da, osnartutako eta erabakitako hizkuntza politika. Guretzean, euskara ingo da, eta euskara baino ez da ingo. Eta kasu batzuetan, partaide batzuk esan digute, gaztelania erabiltzea, erabat arrotza dela. Eta euren guraso, hau da, erdalduna dan guraso, aitita guna, zare dut, etxera datozenean eta, balako guraso gertatzen dela, eta oso arrotz gertatzen zaila, ezta? Etxeko politika, euskara baino ez erabiltzea dalako. Eta hemen haikua daukagu harinaren irakurriko dut, ideia bat egin dezazuen, Bermion bizidan, baina Bilbokoa dan emakume batena da, hiztun berria bera, orain Bermion bizida eta bera ditu zen esaten da. Erderaz etzen dugu nire familiarekin, nire partekoekin. Gaur egun normalean, bai telefonoz, bai eurenak gauzenien, bai eure datozenien, orduan geuretzako arrotza edo arraroa dena da, nire familia edo nire munduagaz kontaktuan gauzenien, ze nik nire aite itxi dut elkarrizketatik kanpo kontzienteki. Eta, klaro, nire aitzea gonda total zera momentu baten, txikitzu izan dizenien, eta aitite ekarri ez dakizer, eta ez dut ulertzen, edizez, por favor, eta imiek, esaben jakiten. Eta hori erabaki pertsonala izan zen, ez erakustea erderaz. Erderaz badakie, erderaz ingo dagie, ez nigandik ez zabia jasoko erderie. Gaur egun adibidez, nik seme-alabak eukio da zanetik batez be, argidakot lehentasuna euskarak badako, euskarak espadako erdera gakotzen dabela. Eta txikitzen nik pentsatzen dut euren mundua alik eta gitzien erderagaz kontaktua da hobeto, eurentzako hobeto. Hemen, ideia batzu oso modu argian agertzen dira, ezta? Erabaki oso kostientea da, familiaren erabakia, naiz eta badakien
familia kanpo uzten dutela batzuetan, ezta? Eta beste partaide batzuk esaten dute, bai, ni badaki nire gurasoak kanpo uzten ditudala, baina neurtu behar dute, eta familiaren politika lehenesten da, ezta? Modu kontzientean. Bigarren ereduaren adibide bat ekarri dugu baita, hizkuntza biak transmititzea. Ezta? Hizkuntza biak transmititzen dira, badakigu, euskaldun batzuk elebidunak dira, elebidun goiztearrak dira. Ez dira asko, baina batzuk badira. Kasu hauek gertatzen dira, azarretan guraso biak hiztun berriak izan daitezke, bata gaitasun hobea izan bestea baino, edo gurasoetako bat erdalduna da. Gurasoetako bat erdalduna denean, euskaldunak euskaren aldeko apustua egiten badu, bardoan jazta hau kasu, ezta? Guraso bakoitzak hizkuntza gana. Kasu horretan bezala, ezta? Nik etxean euskara zabetzen dut umeekin, eta gero senarrak ez daki, senarrak ez daki erdaraz egiten du, guraso bakoitzak hizkuntza gana. Baina, lehen esan dudan moduan, biak euskaldunak izan da, ez da ohikoa. Biak elebidunak izan da, ez da ohikoa gure kasuan guraso bakoitzak hizkuntza gana egitea. Naiz eta batzutan, zalantzaren bat sortu da. Bitu pertsona honek esaten duen hiztun berria da, parte guztia bezala ez da, bera. Umeekin eta hori beti, zalantza, ez? Klaro, ikusten duzu, aita alemana baldin bada eta ama euskalduna, aitak egingo dio alemanez segurazki eta amak euskeraz. Eta umeak biak ikasiko ditu. Hemen zalantza, beti zalantza horrekin, nik nola egin da nun alabaki. Nik dakaten gaitasunarekin erderazko lagunduko nioke pilo bat, gaztelaniarekin esan nahi dudera, ezta? Nik ez dut egin beste normalaran bezala, ez? Aita eta amak hizkuntza ezberdinak hitz egiten dutenean, ziurtatzeko ume horrek gero irabazita dauka, bi ama hizkuntza edukiko ditura, ez? Hemen ikusten dugu, ama hizkuntzaren ideologia, oraindik oso presente dagoela, ezta? Hobeto da ama hizkuntza edukitea, hobeto da modu natibo bezala hizkuntzari aukeratzea. Hala ere, nahiz eta ideologia hau daukadan, hala ere, kontrako erabakia hartu dut. Nik erabaki dut euskaraz egiten nire umei, eta beraz nire umeek atze bat bakarra izan dute, euskara, ezta? Eta hori da, ohikoena dena, hiztun berrien kasuan da, beste oso ohikoa da, eta horrek erakusten du euskararekiko konpromisoa dira, ezta? Ideologia hori oso zabalduta dago, elebiduna izatea ona dela, eta horren kontrako erabakia da, ezta? Konpromisoa erakusten duen, eta uste dut aitortu behar dela eta azpimarratu behar dela. Beste kasu batzutan, jakina, euskararen hiztun berri danak ez dira euskara transmititzen ari, ezta? Kasu batzuetan, ez dute egiten. Ez dute egiten modu jakina, baina palak esan duen moduan, euskararen presentzia ere bada, modu emblematikoan, erabiltzen da euskara, alegin bat egiten da, edo alegin bat egiten da umeak txikiak direnean, eta gero gaztelaniarako pausua bat eta errezago egiten da, eta azkenean harremana gaztelania zeratzen da. Behitu beste pertsona honek izaten da, pertsona honek ere oso jarrera nahiko proaktiboa dauka euskara erabiltzeko, eta berak ahalegin handia egiten du, lanean, eta baina etxera doanean, nekatuta dago, estalitu zerreinan. Hau gaztelaniaz dago, ez berak aukeratu zuelako gaztelaniaz egitea. Mahainburuak euskaraz egin ziren denak, eta elkarrizketak gaztelaniaz egin ziren, horregatik dago gaztelaniaz. Ni en casa, con mi mujer, aunque me lo dice, y a ella le dicen que sería bueno, y también para la hija, que habláramos en euskera en casa, bere Andreak ez daki euskeraz, baina bere emazteak ere animatzen du euskaraz egiteko alabarekin, ezta? Yo reconozco que yo, no sé si, probablemente es por, pues también es esfuerzo el hablar en euskera, supone esfuerzo que hago diariamente, tanto en la universidad, y acá como a nivel político, digamos. Y pues la verdad que cuando llegas a casa te gusta, a mí por lo menos me gusta un poco estar, pues, ya relajado. Honek erabaki du, etxean ez duela, seinalabei ez direla egingo, nahiz eta murgiltzean dauden, ezta? Alaba, kasu honetan. Orduan, familian, ezta? Hiztun berriek familian atxe bat bezala euskara transmititzeko arrazoiak zeintzuk dira, gehien bat aurkitu ditugunak, azterketa kualitatiboan. Gehien bat, nik esango nuke barneko atxikimenduarekin lotuta daudenak. Holakoak dira gehien bat agertu direnak, ezta?
Batzuk aipatzen dute, familian galduta, aititamume bazekiten, hori kateamendua berriro lortzeko, gure aititamumek egiten zuten, guk ez denun ikasi, nik gero ikasi behar izan duen, horrein nahi dut familian berriro berreskuratu, ezta? Hori ematen da arrazoia da. Askok azpimarratzen dute nahi dutela seme-alabek ama hizkuntza bezala edukitea, berriro ama hizkuntzaren ideologia, ezta? Ama hizkuntza izatea, gaitasun hori izateko, maitatzeko, atxikimendu handia izateko, pentsatzen dute lehen hizkuntza bezala jasota atxikimendu hori hobeto bermatuko dela, ezta? Eta hori askok azpimarratzen dute. Eta, gehien bat hori atxikimenduarekin eta barneko motivazioekin lotutako arrazoiak dira, lortu ditugunak. Askotan agertzen da baita, eta hori gaztelaniakeko konpentsazio estrategia modan. Askotan aipatzen da, gaztelaniak guztietan dagoenez, eta gaztelaniak ikasiko dutenez, etxea, familia, babestu behar dugu, ezta, euskerarako. Eta hori ere askotan aipatzen da, euskeraren egoera gutxitu gaitik, ezta. Zailtasuna zeintzu dira asko dira, gaitasuna askotan agertzen da, gaitasuna arazoa dela, gaitasuna esaten dugunean izan daiteke benetako gaitasun mailako arazo handia izatea da ez izatea gai, benetan, gauzak adierazteko. Baina askotan pertsona gai izan dara euskeraz egiteko eta normaltasunez edo nahiko egunerokoan erabilita ere oso ohikoa da esatea nik ez daukat nahiko gaitasunik, kostatzen zait, ez daukat. Hori oso presente dago, ezta, diskurtz hori falta zaidana nahi zailatzen. Beste arrazoi batzu jakina testuinguru soziolinguistikoarekin eta euskara erabiltzeko aukerekin daukaten zerikusia, ezta? Sare ez euskaldunetan, sarerik ez izatea, testuinguru erraldonean bizitzea, bikoteak ez jakitea, hori ere batzutan aipatzen da oztoko moduan, ezta? Eta askotan gertatzen daren esan dudan moduan, ahalegina egiten da hasieran, baina gero eta gutxiago, ezta? Umeak ere hasia da, nahiko dikoa da, behar komunikatiboak handiagoak dira, eta ez badaukazu nahiko gaitasun, nahiko tresna linguistikorik gehiago gustatzen da, ezta? Hemen ari da, ez duka esan badeko, gaztea baitu behar dut aurrera ingo dut. Gazteak, orain arte aurkeztu ditudan datuak hiztun berri helduenak edo dira, ezta? Baina gure partaide asko gaztea dira, eta izan ere guk interes berezia daukagu 18-23 urte bitarteko gazteak basean dira egiten, zer pentsatzen duten, zer intentzio duten horretan. Jakina horiek ez daukate seme-alabarik, orduan egintzarik ezin izan dugu ikusi, baina galdetu diegu zer pentsatzen duten, zer intentzio daukaten horretaz, ezta? Eta, funtsean eredu bi, edo iritzi bi, edo intentzio mota bi aurkitu ditugu. Batzuk esaten dute bai, euskera transmitituko dutela, eta euskera baino ez. Normalan esaten dutenak atxikimendu handia izaten dute, identitatea mailako arazoak ematen dituzte. Baita hori gaztelania ere ikasiko dutela, bere gurasoekin, edo kalean, edo. Baina hori eredu bada, baina badago beste eredu bat oso prominente agertu dena gazten hartan da, hizkuntza biak transmitituko ditut. Ez da, ideia hori hizkuntza biak eta hizkuntza biak azpimarratzea. Eta hemen ideia bi aipatuko nituzke bat da hizkuntza biren diskurtsoa oraintze azalduko dut ahango dut adibidat. Eta beste idea da zenbat eta hizkuntza gehiago hobe, ezta? Gazteek asko aipatzen dituzte hizkuntza biak. Guk gaztelaniari buruz ez dugu hitz egiten, ez dugu galdetzen, ez dugu eurek ataratzen dute gaztelania beti, ezta? Baina hizkuntza biak ikasi behar dituzte. Edo hizkuntza biak irakatzeko ditut, hizkuntza biak ere importanteak. Hori oso presente dago gazte askoren artean, ezta? Hor, adibide pare bat dituzue, baina igual adibide zure mutila euskeraz egiten baduta, igual biok euskeraz ez hitz egiteagaitik, igual batek euskeraz da besteak erderaz, edo? Berak ikusten du, ikuste elebidun goiztiarra izatearen abantaia. Biak euskalduna bagara, igual hobeto bakoitzak hizkuntza bana, ezta? Lehen aipatu da eredua helduen artean ez da bat heroikoa, bamen gehiago, gazten artean gehiago aipatu da. Edo bitu beste nik neu galdera zuzenean egin da, gazte batzuei. Zuretzat importante da zure seme-alabek jakitea euskeraz jakitea. Elebidunak izatea, esate duzu, elebitasun
zaintasunari buruz eta ibiziren. Eta ez edo bai trilingüe izatea, ez dakit nola esaten baina asko hobeto. Apur bat beti indartzea, ez da beste hizkuntza gaztelania eta gainera beste bat, inglesa. Apur bat guretzat deigarria izan da. Bueno, orduan gazteek ze asmo, ze intentzio dute. Bueno, batzuk oso argia daukate, ez da, euskara ingo dute, gero ikusiko dugu, gero ez dakigu, intentzioa, badakigu, intentzioa ez duela bermatzen gerregintza, ez da, baina intentzioa ere espada oso argia, euskararen alde, alarmatxo bat egon daiteke, ez da. Batzuen artean, gazte batzuen artean, oso ohikoa da zailtasunak azpimarratzen. Osa, galdetu ezkero zuk zer egingo zenuk, zenaba dituzunean ez duzu ingo duzula, zailtasuna, ez da? Hemen adibide bat irakurriko duzuen. Momentuz urrun dago, ez da, zenaba bat izatea. Baina bai, gustatuko litzaidake, baina klaro, baina asko dago. Oso modalizatuta dago diskurtsoa, ez da? Baina, klaro, bikote gauza bat da, eta ez dakit faktore asko daude tartean, orduan, bikote bat bilatzen duzunen ez duzu bilatzen euskera, ez da? Horrek baztu ematen oso argi daukanik, zailtasunak ikusten ditu gauza argi bat baino, ez da? Beste adibide bat, bani ere saiatuko nintzateke, baina, klaro, oraindik oso urrun, baina, berriro, ez da? Oraindik oso urrun dago asuntoa, eta ia non amitzen dugun, esan dut, orain gauza dauden moduan ere, dauden bezala, 5 urte bat, kanpora joan behar badut, lan egitera, ja zebera, saiatuko nintzateke eta kanpoan biziko banintzere, saiatuko nintzateke gutxienez gauza batzuk nire semek ulertzea euskera zer, gutxienez gauza batzuk, ez da. Baina ez da. Bai, garrantzia emango zenioke, neu naiz berriro, baina garrantzia emango zenioke, bai, gutxienez ulertzea dut izkala jakitea fijo, nila gero osondo ikastea, edo lokesea, ja saiago ikusten dut, baina ni saiatuko nintzateke gutxienez. Ez da ikusten oso intentzio argia, ez da? Eta ondoriotara pasatzeko ari nariz, denbora zere badakit ez du nabilela, nik esango nuke hori guraso hiztun berrien aldetik konpromiso handia aurkitu dugula, ezta? Gurasoak diren hiztun berriak direnen aldetik konpromiso handia ikusi dugula seme-alabei eta euskera transmititzeko familian, ezta? Eta benetan jarrera proaktibo handia daukate gehienek eta barneko motivazioak aipatzen dituzte. Gazteen artean batzu gaitik gauza bera zemarko genuke, ez da intentzio argia daukatela eta eurek ere zelan baiteko konpromisoa erakusten dutela eta barneko atxikimendua, baina beste batzuen kasuan badirudi barneko eta identidadearekin eta integrazioarekin lotutako motivazioak baino, badirudi hizkuntzen balio instrumentala edo praktikotasuna garrantzi handia daukala, ezta? Eta atxikimendua baztala hain argia. Hori zerraitik izan daiteke, oraindik ez dakigu, baina pentsatzen dugu izan daitekela gazteak erlajatuta egotea, pentsatzea beti zen euskara emantzat etorri zaienez, ezta? Eurek ez dute erabaki, euskara ikastea, gurasoek erabaki dute. Euren kasuan eskolan ikasi dute, ezta? Eta, izan daiteke, agian askok erabilerarako eta aurkitu duten jarrera erreaktiboaren beste seinale bat, ezta? Jarrera erreaktiboa daukagu, euskara badaukagu, pentsatzen dugu saldu dagoela, ja denok dakigu, ez dago arriskuan, eta orduan, jarrera erreaktiboa daukagu, ez proaktiboa, egon daiteke lotuta horrekin, ez dakigu. Kuantitatiboak esango digu fenomeno hau benetan zabalduta dagoen ala ez, eta ideia bat emango digu noren artean, edo non egon daiteken arazoa, uste dugu datu importanteak eman ditzakela, eta ja bamaitzeko gaztekit azkenean kuantitatibak erakusten badu benetan alarmatsua dela, uste dut hizkuntza plangintza eta politikari begira zerbait egin beharko genukela, ez dakit nork edo zelan, baina planteatu beharko genukela zerbait gazte horien esan dudan bezala ez dira denak, ez da gutxiago ere, baina horien kontzientziazio maila pizteko, eta hori da nire ditik eskerrak asko. Bueno,
egunon edo eguerdion denei, mila esker etortzeagatik, eta eskerrik asko nola ez ekitaldi honen antolatzaileei, baita hemen egoteko gonbidapena luzatzeagatik. Nahiko topiko izan daiteke esatea plazerra hemen egotea, baina kasu honetan, pentsatzen ari nintzen, Esti eta Paulak entzunda, ekarri behar dituela nire ikasleak. Jonek aurkezpenean esan duen moduan, gizarte antropologiako irakaslean naiz, eta laugarren mailan ematen dut ikasle bat hizkuntza eta antropologia. Eta aurten, justu beraien testuak dauzkate azterketari begira. Orduan, pentsatu dut, ekarri behar dituela, testuaz gain entzuteko euren ahotsetatik, euren azalpenak. Testuak oso interesgarria dira, baina beti laguntzen du egileak entzutea. Orduan, niretzako benetan plazerra dela eta za topikoa. Saiatuko naiz, eta ikusita denbora fundala, saiatuko naiz nahiko labur. Hitz egiten, eta igual nirea izango da pixka bat, goro biltzea, beraiek esan dutena, besteak beste nahiko ados nagolako, eta ados nik erabiltzen ditut, Paulak egindako lanak, eta esan duten moduan, eta Estik egindako lanak. Orduan, referentzia teorikoak esango nuke, ia berdina direla, nabardurekin, baina referentzia emakomun asko ditugu, hirurok edo, behintzat nik erabiltzen ditut. Bereak, orduan, ezakazentzua nirik orain horretan usatzea, eta nik esan nuke baina igual saiatuko naizela pixka bat azpimarratzen, igual orain arte agertu ez dena, arlo bat agertu ez dena, justu ez diren azkenengo hitzetan agertu zaigu ez, hizkuntz plangintza. Hizkuntzaren alorrean beste arlo batzuetan bezala hanka desberdinak daude, ez? Alde batetik daukagu hiztuna, horretaz hitz egin dugu, eta batez ere Estik egin dugu hizkundarrien radiografia hori hor dago. Dago ikerketa, ikerketa, diskursu nolabait zientifikoa edo hausnarketa zientifikoa Paulak aurkeztu diguna, modu mikain batean. Daude mugimendu sozialak ere badakigu, gizarte mugimenduak, eta horre euskararen inguruan badaukagu ere tradizio bat, mugimendu sozialei dagokionez, egon direnak zago genuke kalean aldarrikatzen hainbat gauza, baina dago ere hizkuntz politika, hizkuntz plangintza, eta igual nire hausnarketa dira bereziki ez detekarri, ez marko teorikoa eta ez ikerketa konkretu bat, nahiz eta hori, Jonek aurkezpenean izan duen moduan tesia horren inguruan egin nuen, transmisioaren inguruan egin nuen, ez detekarri ez teoria eta ez ikerketa konkreturik, baina hausnarketak. Horren dira hausnarketa pixka bat, nik uste kokatuko ditu dela gehien bat hizkuntz plangintzan, hizkuntz politikan arloan, ez eta hor barruan gainontzeko elementuak ere egon, hiztuna ikuspegi nolabait akademikoare noski nire formazioagatik eta nire lanbideagatik eta baita ere neurri batean ekimen soziala. Orduan, elementu guztiak hor daude, nahiz eta segurazki igual nabardurak gehiago kokatuko dira hizkuntz politika edo plangintzan. Zizan behar da transmisioa alde batetik, bada kontzeptu bat, eta ikusi dugu Paulak esan duen moduan, nola sortzen da, nola eraikitzen da, nola izan da eraikia mundu mailan eta bai gurean ere. Transmisio bada kontzeptu bat, lan dudana, esango genuke maila intelektual, akademiko, eta horren inguruan hainbat definizio eta hainbat kontzeptu ere sortu dira. Baina gero transmisioa bada praktika bat. Eta, ez diren lanean pixkat saiatu geha hurbiltzen horretara, praktika horretara. Gurean, hasiak eskatzen praktika horrengatik, zain dela neko gutxi esan duke, ez? Bereziki hizkuntz politika martxan jartzen danean, hizkuntz politika modernoa esan duke ni, ez? Ni hizkuntz politika modernoari buruz hitz egiten detenean, gutxi gora bera hitz egiten ari nez, euskararen nerea martxan jarri zanetik anez, 82an okerrez banago, ez? Baina kontuan hartu behar dugu, aurretikan ere nola baiteko hizkuntz politika edo hizkuntz plangintza ere bazegoela. Zen edet bazegoen, ez gaur egun ulertzen dugun moduan, baina nik esango nuke nazionalismoaren jatorrian, eta
bereziki bere garapenean, 20. mendearen hasieran, zegoen nolabaiteko hizkuntz politika edo hizkuntz plangintza bat. Kasu honetan gainera, eta horregatik ere interesatzen zen niri hizkuntz politika hori, aintzinako nolabait hizkuntz politika hori emakumeen eskuetan zegoelako. Zegoen nazionalismoaren jatorrian, eta gero bere nolabait aurreneko garapenean, zegoen nolabaiteko hizkuntz politika bat, edo plangintza bat, baina emakumeen eskuetan zegoen. Emakumeak ziren transmisioaren arduradunak. Orduan, nik uste dut ere, hau esan behar dela, urte askotan, hamarkada askotan, eta batez ere hori nazionalismoa, utzi zuen emakumeen eskuetan, nik esango nuke neurri handi batean euskara bera, euskararen biziraupena, eta bereziki euskararen transmisioa. Nazionalismoak eman zien emakumei paper konkretu bat, eta zan, Sabino Arana nolabait arrasaren mantenua, eta umeen nolabait sozializazioa, eta geroxeago, 20. mendearen hasieran, esplizitoki ematen zaien agindua emakumei zan euskara mantentzea. Eta, hori nire ustez, izan zen hizkuntz politika bat, edo hizkuntz plangintza bat. Eta urtetan eta hamarkadetan euskararen esan nuke transmisioa zentzu zabalean, ez bakarrik erakutzi hizkuntza bera, baizik, ikusi dugu, espaldako zoak ditzi du, ez da bakarrik hizkuntza transmititu baizik, askoz modu zabalagoan ulertu behar dugula, hizkuntzarekin zerikusia zuten gauza gehienak emakume eskutan geratu ziren, eta gero badakigu ja, 20. hamarkadan, 20. hamarkadan, lehenengo saiakerak egiten direnean ere euskal eskola nolabait sortzeko, hor bereziki emakumeak aritu ziren. 20. mendearen hasieran, handereno guztik emakumeak ziren, egia guztiak, eta eurien eskutan zegoen hezkuntza eremu ia osoa. Orduan, gero badakigu frankismoa etorri zala, eta zer gertatu zen, frankismoaren bertan ere, 50. hamarkadan, enbirazipikria eta beste emakume batzuk handerenok nolabait izandakoak saiatzen dira nolabait berriro berpizten euskal eskolaren proiektu hori, sortzen dira etxe eskola, aurrena Donosti, baina gero ere Bilbon, eta hor berriro topatzen ditugu emakumeak. Orduan dik esango nuke euskararen transmisioa zentzu zabal horretan, euskararen ezagupena eta baitaren neurri batean erabilpena emakumeen eskutan egonda, eta hori izan da nire ustez behintzat hizkuntz politika bat. Baina, gaur egungo politika, lehen aipatu duten bezala, hizkuntz politika ari naiz, horren jatorria dago euskararen legean basikoki. Eta hor, momentu horretan, 80. hamarkadan, 90. hamarkadan, eta Paulak aipatu du, batez ere Josua Fishmanen eskutik, heltzen zaigu transmisioaren inguruko lehenengo kezka, eta kezka serioak, Paulak azaldu duen moduan, momentu horretan jarraitzen gara, edo, nahiko ageriak hartzen da, euskeraz badala transmititzen, benetan etorkizun latza daukala. Gainera momentu honetan, eta batez ere aipatuko dut gainetik amakarri zen Paulak azaldu du, nagusitzen da, transmisioen inguruan nagusitzen dira bi ikuspegi, daudela bi transmisio mota, kulturala eta naturala. Eta urte askotan, bizka bat bi eremu hauetan eragiten saiatzen da hizkuntz politika. Ari naiz hori, 80. hamarkadan, 90. hamarkadan. Orduan, alde batetik, hezkuntza ereduen bitartez, transmisio kultural hori nolabait sendotzen saiatzen da, hizkuntz politika, eta gero beste aldetikan, hizkuntz transmisio natural hori ere sendotzen edo areagotzen ere saiatzen, saiakera batzuk egiten dira. Eta hor, bolada batez,
martxan jartzen dira transmisio kanpainak edo izan zirenak, ez? Nahiko ekimen egiten dira arlo honetan transmisioarekin lotuta familietan, ez? Paulak aipatu duen moduan, garai horretan transmisioa zen, transmisio naturalaz, baldin bageunden hitz egiten, transmisioa zen familia. Eta hainbat, batez ere udalerrietan antolatzen dira sentsibilizazio kanpainak eta bestelako ekimenak nolabait gurasoak animatzeko alde batetik euskara ikastera edo bestela euskara erabiltzera familian. Orain aipatu duten moduan, ekimen desberdinak egiten dira, transmisio kulturala sendotzeko, transmisio naturala sendotzeko ere, eta nik esango nuke ekimen guztien erdigunean ezagupena dagoela. Bai, alde batetik eskolaren lana, transmisio kultural hori aurrera emateko zen euskara erakustea bereziki, eta transmisio naturalaren arlo horretan denen, familiaren gune horretan, antolatzen diren ekimen asko daude lotuta ere euskararen ezagupenarekin. Esate baterako, kanpaina hauetako askotan eskaintzen dira euskara ikastaroak. Ezagupena zan momentu horretan gakoa eta erdigunean zegoen transmisioaz hitz egiten genunean edo hitz egiten zanean. Horregatik nik uste dut transmisio garai hori nolabait ezagupenaren garaia izan zela. Eta nik esango nuke batez ere garai hori hasten dela 80. hamarkadan, 1980. hamarkadan edo urte horren bueltan, eta iraundu duela nolabait izateko gaur egun arte. Bai? Nik uste dut, eta, Paulak nik uste dut pista batzuk eman dituela horren inguruan, nik uste dut garai berri baten aurrean gaudela. Eta ez aurkeztu digun ikerketan ere nik uste dut somatzen dela. Nik uste dut garai berri baten aurrean gaudela, baina nik esan nuke zailtasuna ditugu garai berri hori heltzeko. Atzo bertan Donostin banatu zen Abadia saria da sari bat Aldundiak ematen duena, eta aurten Kike Amonarrizi eman dute saria, eta egon nintzen ekitaldi horretan, eta Kike nahiko diskurso ere eskerrak emateko garaian eta diskurso nahiko argia egin zuen, bera ere telebistako pertsonaia izateaz gain soziolinguista ere bada. Eta bera hori horrela definitu zuen momentua, esan zuen eta ni nahiko ados nagoen. Bide gurutze batean gaudela. Eta bide gurutze batean gaudela, bide gurutze hori sortzen da ezagupena eta erabileren artean dagoen utzune salto jauzi hortan. Hor sortzen da, edo sortu zaigu, edo agertzen zaigu bide gurutze bat. Nolabait ezagupenetik erabilerara dagoen jauzi horretan nahiko nabarmena dana. Bide gurutze baten gaude eta gainera nik esango nuke testuinguru berri batean gaudela. Ez da bakarrik hizkuntzari dagokionez edo hizkuntza modu ertz batean ulertuta hizkuntzari bakarrik lotutako fenomenoei dagokionez, baizik orokorrean gaude testuinguru sozial, politiko, ekonomiko eta kultural berri baten aurrean. Eta nik uste dut hau ere kontuan hartu behar dela, ezinbestekoa dela, honekin zera. Esan duten moduan, plangintza hizkuntz politika modernoa 2009 urtearen inguruan sortu zala, eta argi dago gaur egun orduan klabeak ziren elementu asko aldatu direla, erabat.
aldatu direla. Eta ni bakarrik formulatuko ditut 3 gauzatzo, 3 galdera manera moduan, pixka bat irudikatzeko zer da esan nahi detena. Aldaketak aipatzen ditudanean, zer zen lehen, eta pentsatu 80. hamarkada sari naizela, zer zen garai hartan euskera eta zer da gaur egun. Ze paper zeukan orduan euskerak, gure gizartean, gure kulturan eta inkluso gure munduan, nahi badegu, eta ze paper daukan gaur euskera. Norabide honetan edo osagarketa honetan, lehenengo elementuaren inguruan, diskurso berriak sortzen ari dira, saiakerak egiten ari dira, nolabait zentzu berri bat aurkitzeko eta hor dago hizkuntz ekologiarekin lotutako diskursoak, baina nik esan dute oraindik diskurso berri hauek ez direla ez dira errotu, ez dakigu ere zenolako eragina izango duten diskurso hauek. Lehenengo galdera dokezka, aipatu duten moduan, euskeraren inguruan, bere paper, bere izaera edo bere zentzuaren inguruan. Bigarrena dira eragileak, ez? Nola aldatu dira, pentsatzeko da edo galdetzeko gure buruari, nola aldatu dira hizkuntza realitatean eragin zuzena duten eragileak, ez? Eskola nola aldatu da, familia, komunikabideak eta besteak, ez? Nola aldatu dira eragile hauek, nola aldatu da euren errealitatea, eragile hauen errealitatea. Eta hirugarren galdera, igual zabalagoa, baina niretzako funtsezkoa, gaur egun egin beharreko galdera nire ustez funtsezkoa. Nola aldatu da hizkuntzaren gainean sortu dugun kultura. Nik esango nuke, igual gehiago izatea da, nik uste dut urte guzti hauetan, hamarkada hauetan, hizkuntzarekin lotuta kultura oso bat sortu dugu. Eta nik esango nuke ez dugula oso ondo ezagutzen zertan datza kultura hori. Zer da, eta ze egoeran dago gaur egun kultura hori. Nik uste dut dagoela erronka bat, kultura hori aztertzen. Ne oso lotuta ikusten detena hizkuntz sozializazioaren kontzeptuarekin, oso lotuta. Hizkuntz sozializazioa eramaten gaitu galdetzera, nola diren sozializatuak hizkuntza erabiltzeko gure umeak, ez? Hori da pixka bat Paulak esan du. Baina ez bakarrik nik esango nuke nola diren sozializatuak, baizik prozesu horretan inguruan ze balio, ze arau, ze ohitura, ze usteak, ze praktikak daude. Eta nik uste dut ere hori lotuta dago estik esandako hainbat gauzekin. Nik uste dut ez, edo nik gutxinez ez dut asko entzuten horretaz hitz egiten, baina hizkuntz politika argi dago sortu duela kultura bat gurean, gizarte mugimendu ere bai, eragile guztiek sortu dute kultura bat hizkuntzaren inguruan. Eta hor daude balioak, ohiturak, arauak, arau sozialak, men soziologiako irakaslea badaude, kultura bat sortu dugu. Eta nik uste dut interesgarria da hori arakatzea. Orduan, argi dago, nik ustez momentu honetan eta Kike Amonarrezek esaten duzuen bezala, bide gurutze batean gaudela, eta erronka erabilera da. Eta erronka gainera maila desberdinetan. Nik uste dute erabilerak ematen gaituela ezagupena astu gabe, baina argi dago, nik uste dute erronka da erabilera. Nik uste dut erabilerak eramaten gaituela transmisioaren paradigmak gainditzea, gainditu behar dugu, nire ustez. Eta baita ere eramaten gaitu, kezka berriei nolabait heltzeko, ez? Kalera eramaten gaitu, ikerlari bezala, esate baterako. Ikusi behar dugu,
kalean, ezakik, edo esparru, bizitza dagoen esparruetara joan behar dugu, ikerlari bezala. Ikergune berriak ikertu behar ditugu, eta segurazki metodologia berriekin. Orduan, gizarte bezala erronka berriak, hizkuntz plangintzan dabiltzanentzat ere erronka berriak, baina gero ezagupenaren arloan ere, ikerlari moduan edo eta hemen akademiak gaudela, pentsalari moduan ere erronka berriak. Hau da, nire asmaketa. Baina zuk esan duzuen kontura bidegurutze baten gaudela ezagutza erabilera momentu baten. Da, testu inguru barri baten bebai ez, sozial, politiko, ekonomiko eta politiko. Baina nik usten dut bidegurutze honetan galtzera egiten gaitxuna bide bat dara globalizazio prozesua. Nik uste dut pertsona askori globalizazio prozesu honek euskararen garrantzia ez baloratzea egitotzola. Eta ingelesak eta hizkuntza arrotzak intzaga irabazten dabela hizkuntza gutxituen parian internazionalizazioa itxik eta batez be gainera gaur egun bizi dugun egoera lan dira atiak ere etxeko. Eta nik bebai uste hortik datorrela gaur egun gaztion pentsateko modua trilingüe hastiena gure umio. Eta horreitzik uste dut honek euskaren egoera gutxitzen egiten dabela. Neurri batean ados nago ez, plantatzen duzunagarekin, baina, ezakit, zaila da. Globalizazio neurri batean beti existitu da, ez? Argi dagoela gaur egun presenteago dagoela nolabait ez, eta hor klabea da nola kokatzen gara, ez, prozesu horretan. Nik dauka sensazioa nolabait prozesu bezala beste maila batean argi dago, beti egon dago, ez? Jendea beti mugitu da, beti komerzioa, ez, Marco Polo, ezakizen, munduari gota ematen, globalizazioa horrekin da. Gaur egun hartu duen tamaina izugarria da, horrekin ados nago. Baina globalizazioa bada eta ez da. Nik uste klabea da ere nola kokatzen garen hortan. Eta hor, zer gertatzen da, erantzukizuna gure eskuetan dagoela. Ez, orduan, joerak ez dute laguntzen. Badakigu, ez dute laguntzen, zure hizkuntza txikia bada, baina kopean ez bakarrik zure hizkuntza, edo zein gauza ez, nolabait dena jaten du, ez. Baina hor badago horregatik ez komentatzen dut ni bizkara kulturarena, ez nola egin aurre horri, baita ere da hori, pentsatzeko zenolako kultura sortu dugun hizkuntzen inguruan eta trilingüismoarena agertu dana. Hor badago kultura bat, badaude balio batzuk, badaude uste batzuk, eta hor lan dago. Zer hori da, azkenean, gurean hizkuntzen inguruan sortu dugun kultura bat. Lokuta,
gauza askorekin, kompetentzia, hau, bestea, ezakit. Niretzako da, alde batetik ezagutu, ezagutzea ondo egoera, eta gero zu jarrera bat kokatu prozesu horretan. Nik bakarrik egituko nuke askotan entzuten da, batez gazteen artean nik askotan entzuten du hori inglesa, arrisko handiko hizkuntza da, euskerarako eta hizkuntza gutxitu eta alako. Ez dauka zalantzarik irlanderaren ondoan egonda, ingelesa arrisku oso importantea da irlanderarekin, irlanderaren esan edo. Baina gure kasuan, nik ez dut uste hori hain arrisku bizia da nik. Nik uste dut gure arriskua gure esku dagoela, lehenengo eta bat zer egingo dugun Jeremia esaten zuena zelan kokatzen garen, eta guk erabiltzen ditugun hizkuntzak eta gureak diren hizkuntzak eta presente ditugun hizkuntzak gaztelania da edo frantsesa iparraldean. Horiek dira gure erdarrak dira euskarari lekua kentzen diotenak, ez ingelesa. Jeremianek esan duen bezala, historikoki historia beti egon dira arrazoi instrumentalegatik eta beste hizkuntza batzuk ikasi dituzten pertsonak, ezta? Normala da elebuna izatea, eleanitza izatea, aparte, jente asko eta asko da eleanitza eta ez da gaur eguneko fenomena. Beti egon dira beste hizkuntza boteretsu bat ikasi dutenak lanerako edo merkataritza harremanetarako hori oso ohikoa izan da. Arazoa ez da hori, arazoa da helburu horretarako ikasi dugun hizkuntza, hau da lanerako edo bidaiatzeko edo ikasi dugun hizkuntza, ja gure bizitza, guneroko bizitzan sartzen badugu eta hor inposatzen edo nagusitzen bada, ezta? Eta nik momentuz ingelesarekin ez dut uste olako arriskua daukagunik. Gure benetako arriskua bestean dago, ezta? Gure kasuan gaztelania. Erabilera berean, hori eritzia da, beste horiek. Bai, Florenez, Euskara irakaslea. Zuk hor transmisioan eta erabileran bi konzeptu aipatu duzuez une oro. Batetik etxea eta bestetik eskola. Nik horri orain gehituko nioke lana. Lana dela eta lana lortzeko jende asko euskera ezagutu nahi duelako. Nik behintzat faltan dut, familia, eskola, lana eta faltan dut kalea, zan nahi dut. Nik gazte asko ezagutzen dut euskaraz oso ondo dakitena, baina gero askotan euren harreman aisialdi era ludikoan erabiltzen ez dutena. Eta nik uste dut hori oso faktore importantea dela. Familia hor dago, eskola hor dago, lana hor dago, baina uste dut urratz bat gehiago egin beharko genuela euskara hiru arlo horietatik kanpo ateratzeko. Zuk eran duzu batxera eta egitenak ez dakit, niri zeratzen? Bai. Floren eran duzu zara, bai, nik aurkeztu datzuelan eskema horretan, bai, eskola eta etxea agertzen ziren eragingune bakartzat, hain zuzen ere transmisioaren paradigma horretan, estu xamartzak jotzen dudan horretan. Hain zuzen ere, erabat ados nago zurekin. Gaur egun, hiztun bilakatzeko prozesuan, bai izan aur, izan gazte, izan heldu, hurbiltzen dena hizkuntza berri batera, eta hori ere hizkuntza sozializazioa da. Horretan jokatzen dute eragin esparru gehiago, eta
hartzaile holistiko horretan. Guztiz adosurik. Bai, nuk galdera pare bat egotaz, bat ez dintzako bidatute da besti Jone Miren entzako. Esan duzu proiektu ondoriz joan, tal horretan, intatu duzu zelan iztungarri diren guraso batzun partetik, badagoela zelan balan, euren semealabei euskara transmituteko jarrera proaktibo bat, ez. Eta zer ustez jarrera hori mantenduko zen, edo jarrera horren antzeko bat mantenduko zen, gaur egun gure hizkuntza ez bazan izango hipotetikoki ez bazan egongo posizio minoritario baten, hau da, beste hizkuntza handiekiko postu berdintxuen egongo bazan. Ena oso seguru bat, ulertu dudan galdera. Euskara egoera gutxipan egongo ez balitz, ia hiztun berriak diren guraso horiek jarraituko lukien euskara irakasten zergatik. Bai, jarrera hori mantenduko baikien. Bai, zergaitik ez daukasun horren atzean. Agian euskara salbu ez dagoelako edo arriskuan dagoelako kontzientzia hori nahikoa dela edo arrazoi bakarra izan daitekela guraso horiek. Jarrera hori bideratzen dabela euskara posizio minoritario baten egon egiteko beste hizkuntza batzuk. Nik uste hori arrazoi bat izan daitekela, dudabarik, baina ez bakarra. Ez bakarra, eta normalan arrazoi hori, nik ezin dut imaginatu egoera bat arrazoi hori bakarrik dagoen egoera, ezta? Normalean barneko atxikigandua dago, baina besterik egon barik oso zaila da, ezta? Normalan barneko atxikimendua dago, arrazoi identitariak daude, motivazio integratzaileak eta daude, eta ganera ideologia hori, ideologia bada, uste hori dago, ezta? Euskara, ustea, esaten dudanean ez dut esan nahi egia aztenik, esan dena da, jendeak pentsatzen duen euskara galdu daiteke eta zer egin behar dugu bestela galdu da. Baina bakarrik isolatuta joatea oso zaila ikusten du. Besteekin batera joaten da normalen, agartzen du. Asko, eta beste galderi, Jone Miren, idea hartien aitatu duzu hizkuntz ekologia terminoa. Ez tozu azaldu, baina proetaten txinoa deitzu eta azaldu zinke labur igual izan kai potolo bat edo zer inguru bat, no? Zer adierazten nahi zen duzu hizkuntz ekologia. Dagan, izan daiteke urrengo urterako, halako gai inguru baterako gaia izan daiteke. Besterik gabe da, momentu honetan lantzen ari da paradigma berri bat, pixka bat, aipatu de nolabait bide desberdinetatik sortu da ideia da euskararen inguruan landutako diskursoak orain arte pixka bat agortuta daudela, nolabait esateko, orduan hainbat tokitik ari dira bilatzen planteamendu berriak, modu berriak nolabait ulertzeko euskararen garrantzia gure gizartean ulertzeko, bizitzeko, bai. Orduan, ari dira toki desberdinetatik eta planteamendu berri horien artean bat da hizkuntz ekologia planteatzen duena, ni ez naiz aditua, hori horrela esaten dut. Baina, azkenean da nola baita esateagatik trasladatzea ekologia nahiko zabalduta dauden ideia, kontzeptuak, planteamenduak hizkuntzaren eremura. Eta ikuspegi ekologista batetik, eta hemen daude Paula eta Aiztik, eta Jone igual lagundu dezakezuen, baina hor, printzipioz munduan badakigu daudela hainbeste espezie, eta beharrezkoa direla dena bizitzeko, bai gizakia, baina baita ere beste izaki batzuk, eta landariak, eta hor ekosistema bat dago, eta nolabait planeta bera, lurra bera bizirauteko behar ditugu, espezie guzti horiek, behar dugu ekosistema hori, eta horregatik ere ekologistak ari dira horren alde borrokatzen, mantentzeko gure ekosistema behar dugulako bizitzeko. Eta da ekosistema bat, tamaina desberdinetako espeziak, era desberdinetakoak, aniztasuna berez da oinarria, orduan, saiatzen ari da trasladatzen planteamendu horiek hizkuntzaren eremura.
Orduan irudikatu dezakegu lurra, hizkuntz desberdina daude, anitza, bakoitza bere historia, bere errealitatea, bere tamaina, eta aldarrikatzen dutena da, behar dugu aniztasun hori, eta behar ditu hizkuntz guzti horiek, gure planeta ere nolabait bizi irauteko. Orduan, hizkuntza bakoitza badauka bere tokia, ez? Ekosistema horretan. Hori da asko labur bilduta, eta beraiek segurazkean duten jagarduaren bat gehitu, hori da bizka plantean dut. Nik narratu da txiki bat, badago betze arlo bat eta da, hizkuntza aniztasuna giza espezia bere garapenean, bere evoluzioan, nolabait bere izan duen ezaugarri bat, garatu duen elementu bat. Ez dakigu, benetan, hizkuntza bakarra izateak ze ondorio ekarriko luke espezie gisa guretako. Horren inguruan, hausnarketa egin izan adibidez Karmainen, Kataluniako adituarena, gaztelaniaz ere bada irakurtzea zerbait Juan Carlos Moreno Cabrera de Carnavala Pentecostés uste dela liburua oso dira interesgarriak ditu alde horretatik pixkat kontuan hartzeko hizkuntza aniztasunak zer leku izan duen gure garapenean espezie gisa izan dugu mila urteko garapen horretan ez. Eta azken batean egokitzeko baliabide bat izan da. Tokian tokiko errealitateetara egokitzeko. Bada, hau anekdota, Mazkanen txoko bat erten dana tximistenen horako goza bat. Hor, erdaldun batek egin zuen etxea. Ze interesgarriaren jakitea hizkuntza gordetzen duten egokitzeko jakintza hori. Ez? Ez zailo benditu zertan. Zuen lasaitasunerako. Ordu eta terdi direz, azken alderari tartetzue eta bakar, ez da? Alderatzute? Ni galdera eta jo. Nego también esan dugu neuke ia zukako tozu eskola, ez da? Baina ez da zuak aipatu unibertsitatea. Eta nire betatzen bat, eta galderia zuenako, ia jartu pentsatzen unibertsitatean ekosistema edo arlo hortan euskara egoerian emadarisa dara, eta goitxik atingerera gizak bakarrik gure aurkatzen dara edo euskal izan nauka eta euskara eskazun duen nauka. Arraitzabe euskal duen kontra. Beste. Esan kaldera, zurea. Kaldera zer da, ze uste dugu, ia uste dugu, barkatu? Ia uste duzuen, zepentzigatuen egoera, bestik ez. Unibertsitatea, gure gomidatu ezin dute erantzun, horiak egago, zari tokatzen. Ni ados nago unibertsitatea gehiago egin dezakela. Ez daukate zalantzarik, denok egin dezakegu gehiago euskararen alde. Olako ez dakit lehen zelan esan duzun ekosistema horretan, penagarria da euskararen egoera, gauza batzutan segur penagarria da, beste gauza batzutan esan penagarria. Nik esan duke unibertsitatea eskatu behar zaiola, eta ibili gara eskatzen, nik euskaldunok urte luzeetan, baina guk ere asko daukagula gure esku egiteko. Eta gure esku dagoena behintzat bainako genukela, ezta? Beste agintari eta eskatu baita, baina gure esku dagoena ere egingo baino, ezta? Argi da, baina nolabait eskatzen jau guri gizartiai bide batero zabaltzea ez, euskeran munduan, eta guk etxetik ez dugu beze behitzen, balizko errota ipurnik ez. Bentatzen jat lehenengo
behiratu beharko ginula zeukun barruan, eta gero hemendik kanpora atera, ez? Eta uste dut hori ez da gertatzen. Bai, lehen aipatu dugu da atera da ingelesaren kontua zelako zuk ez aipatu zu hori gaztiok hori dekogula ez da ingelesaren ingelesaren mehatko edo belarretzen ez da. Da, nik esan dukea, ingelesak aski ematen nahiz da, implantazio berezko hiztunen zera, kale hizkuntza esaten izan egian, ez deko arrisku hori gaztelanean edo frantzizan eguna, baina badeguna da, hizkuntza politikak egituratzean, ingelesa lehenesten dela, edo lehenetzea dela, Galiz Nafarroak egin izan den bezala, aurreko gobernuan egin eta ingelesa euskara nafaretik, ezta? Eta horrek arrisku nabaria sufratzen dago euskara da euskal honetan, ezta? Bestela, herenek hainbatu dago globalizazioan egiten, ezta? Oso, gari baten oso modarra zara, eta horretik hizkuntza munduan, eta linguistiko munduan egiten da, ezta? Neuk esan nuke hori da, globalizazioan kontako bat eufemismoa dela, berez imperialismoa da, ezta? Bide batez, modelo gabearen aipatu ganez, esan nahi nuke nahiko esaguratu dela hizkuntza ofizialtasunen politikaren harika zelan egituratzen den Espainiak, Frantziako aipatu ez duen duzu, frantzizan Espainian estatuan ezartzen da gaztelania hizkuntza ofizial bezala beste hizkuntza, Katalunian, Katalanaren euskarak eta Galiziaren kasuetan. Eta, Moreno Cabrera esaten dago, hizkuntza ofizialaren politikak bi helburu izan ditzakela. Alde batetik, hizkuntza gutxitua bultzatzea, edo bestetik, hizkuntza gutxitua zapaltzea, ezta? Claro, gaztelaniak ez dugu ningu beharrik hizkuntza ofizial esaten, ezta? Estatu Batuetan ingelesa eta ofizial eta ez dugu ningu garatzen gizartu nahi, ezta? Gaztelaniak osa bera, baina alan